Kaixo herritar, alarma egoera ezarri izanetik 3 aste pasa ditugu konfinamenduan eta jakinarazi dutenez apirilaren 26 arte luzatuko da egoera hau. Puntu hontan balantze txiki bat nahi izan du dugu. Hasteko eskertu nahi dugu zuen herritarren ahalegina eta bat bereziki asteburuan egin dugun bezala haur eta gazteena. Izan ere, kolektibotasun zentzua dun ekintza pertsonala da etxean geratzearena eta horri eutsi diezaiogula dei egiten dizugu. Bestetik, gogorarazi nahi dugu udalean arreta zerbitzua martxan degula 943-88-03-57 telefonoan. Eta udala prest dagoela premiazko produktuen eta elikagaien banaketa egiteko eta hondakinak etxez-etxe biltzeko ere bai. Bai adinekoen, baita 40 aldian edo gaixo zaudeten herritarren beharrei erantzuteko. Herritarrenaz gain, eskertu nahi dugu nola ez, udal langileen lana, komertzioetako langileena, eta oro har, egoera honen lehen lerroan lanean ari zareten on lana, izan ospitaletan, izan adinekoen egoitza eta pixu tutelatuetan, izan etxez-etxeko zainketan, elikagaien ekoizpen garraio eta banaketan, hondakinen bilketan, eta askoz gehiago. Baldintza zailetan eta herritarren ongizatea lehenetsiz ari zarete. Eta hau uste dugu denok ondo gogoan izan beharko genukela krisi sanitarioa bukatzen danean ere. Izan ere, lehenago edo beranduago hau bukatuko da. Baina esan beharrik ez dago honek bizitza pertsonal zein kolektibotan eragina izango duela. Eragin txarrak bezala onak. Azken batean aldaketa. Gakoa izango da egunotan hausnartuta ikasitakoa aintzat hartuz, norabideak zuzentzea eta krisi hau aukera gisa baliatzea. Pertsonalki hausnartu dut egunotan, eta pentsatzen duzuek ere halako ideiak izango dituzuela, bizitzari jarri diogun erritmoaz, kontsumo ohiturez, globalizazioaz, etxearekin, etxekoekin, ingurukoekin ditugun harremanez, norberaren bizitzak ziurrenik aldaketak ekarriko ditu honek. Eta kolektiboki berriz, aukera bat irekiko zaigu, orain bizan gelditu diren gabeziak, krisi honek bizan utzi dituenak, konpontzeko. Bizitza duin baten oinarri diren zutabeak, izan hezkuntza, osasuna, eta beste asko, publiko izatearen garrantziaz. Edo lan hauetako askoren baldintza prekarioekin amaitzearen beharraz. Gehienak emakumeek betetzen dituztelarik. Gizarteko kolektibo zaurgarrienak erdigunean jartzeko politika garatzearen beharra. Eta ekonomia eta bizitza osagarritzat dituzten proiektuak bultzatu, martxan jarri eta zabaltzearen beharra. Ez delako bata ala bestea, bata eta bestea delako. Zaldibiko udalean birusaren edapena ekiditean daukagu jarrita arreta osoa, baita herritarrei konfinamendua arindu eta behar duzuen guztian laguntzen saiatzean ere. Hemen gaituzuela gogoan izan. Baina ondorenera ere begirada botatzen hasita gaude. Krisi hau aukera gisa baliatzeko lanean. Bizitzea merezi duen herri justu baten aldeko lanean. Zuzenean sufritzen ari gara burujabetza ez izatearen ondorioak. Are garbiago ikusi dugu estatu bat izateak duen garrantzia herri baten etorkizuna eraikitzeko. Zentzu honetan, igandean, aukera bat dugu, aukera paregabea, aberri eguna ospatu eta burujabetza aldarrikatzeko. Urtero bezala dei egiten dizuegu ikurriñak balkoian jarri eta batera ekimenak antolaturiko ekimenean parte hartzeko. Eta besterik ez aldibitar, eutsi horri, ondo ari gara eta animo.